Egun hon eta ongi etorri. Hirutasuna da Kristauen jainkoa. Horixe aitortzen dugu kredoan. Aita, Semea eta Espiritu Santua sinisten ditugula aitortuz. Horixe adierazten dugu egunean zehar. Otoitzean, nahiz ospakizunean. Kristauen seinale den gurutzea gugan egitean, kreatzaile, salbatzaile eta bizi emaile dugun jainko horrek markatzen gaitu. Otoitzaren emanak bizi direnak, lekaide eta lekaime kontemplariak gogoratuko ditugu gaur. Eliza osoaren alde, mundu osoaren alde, otoitzean bizi dira beraiek. Gaur, guk egingo dugu otoitza bereziki beraien alde. Jainkoari eskerrak emanez, da Eukaristia santu honetan ospatuz. Zutik, hasiera eman dezagun ospakizunari, abestuaz, bedeinkatuaz zu. Bedeinkatuaz zu. Bedeinkatuaz zu. Bedeinkatuaz zu. Bedeinkatuaz zu. Gure jabezerata bedeinkatuaz zu. Bedeinkatuaz zu. Bedeinkatuaz zu. Bedeinkatuaz zu. Bedeinkatuaz zu. Gure artean zaude, bedeinkatuaz zu. Bedeinkatuaz zu. Bedeinkatuaz zu. Bedeinkatuaz zu. Bedeinkatuaz zu. Malkoetan pozgarri, bedeinkatuaz zu. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesu Kristo gure jaunaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizuekin. Eta zure espirituarekin. Presta gaitezen gaurko elizkizun honetarako gure akats eta pekatuen barkamena apaltasun osoz eskatuz. Jesus jauna, bihotzurratuak salbatzera bidalia. Erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, pekatariei dei egitera etorria. Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, gure alde otoitz egiteko, aitaren eskuin aldean zaituguna. Erruki jauna. Erruki jauna.
erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jaungoiko aitari, Bakea lurrean gizonari. Xeria, xeri. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. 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 Zutik, mesedez? egin dezagun otoitz. Jainko aita, egiaren hitza den zure semea eta espiritu santutzailea bidali dituzu mundura, gizon emakumei zure misterio miragarria agertzeko. Egizu, egi asko sinismena aitortuz, ezagutu dezagula betiereko hirutasunaren aintza eta gurtu dezagula batasuna ahal guztiduna. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Deuteronomia liburutik. Moises honela mintzatu zitzaion Israel herriari. Galdetu antzinako garaiei, zu baino lehenago izandakoei, jaunak gizakia munduan sortu zuenetik hasita. Galdetu ea inoiz horrelakorik gertatu edota entzun izan den munduaren ertz batetik besteraino. Ba ote da herririk, zuk bezala jainkoa zuaren erditik mintzatzen entzun eta bizirik gelditu denik? Izan alda inoiz jainkorik herri bat beste herri baten menpetik atera eta beretzat hartzen saiatu denik? Ba, horixe egin zuen jaunak, zuen jainkoak, zuen begibistan Egipton. Ezaugarri, mirari eta egintza harrigarriz. Borrokaren bidez, ahalmen handiz, esku indartzuz eta izua zabalduz askatu zintuzten. Aitortu beraz, gaur eta izan beti gogoan jauna dela jainkoa, goian zeruan eta behean lurrean. Ez da besterik. Bete gaur ematen dizkizudan legeak eta aginduak. Zoriontsu izan zaitezten zeu eta zure ondorengo seme-alabak. Eta luzaro bizi, jaunak zeure jainkoak betiko emango dizun lurraldean.
Jaunak esana, bai dotzu jauna. San Paulo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Zenideok, jainkoaren espirituak gidatzen dituenak horiexek dira jainkoaren seme-alaba. Zuek ez duzu hartu esklabo egiten zaituzten espiritua. Berriz ere, beldurrez bizitzera eramango zaituztena. Zuek seme-alaba egiten zaituzten espiritua hartu duzue. Eta espirituaren bidez, aba, hau da, aita, hotz egiten diogu jainkoari. Espiritu honek berak, gure espirituarekin bat eginez, jainkoaren seme-alaba garela aitortzen du. Eta seme-alaba gara, baita oinordeko ere, jainkoaren oinordeko eta Kristoren oinordekide. Zeren, nekeetan Kristoren kideko baldin bagera, haintzan ere, haren kideko izango baigera. Jaunak esana, Zuti prestatzekera evangelio entzuteko aleluia abestuaz. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, 11 ikasleak Galileara joan ziren, Jesusek adierazi zien mendira. Ikusi zutenean gurtu egin zuten. Batzuk ordea zalantzan zeuden. Jesus hurbildurik honela mintzatu zitzaien. Aginpide osoa eman dit jainkoak zeru lurretan. Zoazte bada eta egin herri guztiak nire ikasle. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean bataiatuz. Eta nik agindu dizuedan guztia betetzen irakatsiz. Eta ni zeueken izango nauzue egunero munduaren azkenera arte. Jaunak esana, Eskerra zuri jauna. Jesusen bizitzari eta erakutsiei esker,
sinistu dezakegu eta esan dezakegu Jaungoikoa bakarra dala, baina Jaungoikoa hirutasun ere badala. Jaungoiko aita, Jaungoiko semea, Jaungoiko Espiritu Santua, hiru pertsona bakoitza Jaungoiko oso osorik, baina ez hiru Jaungoiko bakarra baizik. Maitasunezko misterio handi bat. Guk hori Jesusengatik esaten dugu, ze gure anaia arreba diran musulmanak sinisten dute Jaungoiko bakarra, baina ez inola ere hirutasunik, eta beste hainbeste gertatzen da judutarrekin ere. Jaungoiko aita eta kito, ez dago besterik. Baina Jaungoikoari buruz esan dezakeguna, ze gutxi da esan dezakeguna eta ulertzen duguna, Jaungoikoa misterio handi bada, eta ezin dugu gure arrazoiarekin eta gure pentsamentuarekin hori kontrolatu, inondik eta inora ere. Momentu baten pentsatzen baldin badugu garbi dakigula Jaungoikoa zer dan, egon seguru hori ez dala. Hori ez dala. Ze Jaungoikoa arutzago dago. Ezin dugu guk kaptatu eta bere osotasunean ulertu. Jesusek erakutsi digu Jaungoikoa maitasunezko misterio handi bat dela. Jaungoikoa aitaren gandik dator dana. Bera da guztiari arnasa, babesa, egonlekua ematen dion Jaungoikoaren maitasuna. Baina Jaungoikoa ez da bakarrik Jaungoiko aita. Jaungoiko semea betitik dana gizon egin. Izan da, gizon egina da guztion salbamenerako. Jesu Kristo Jaungoiko bakarrik izan balitz, edo gizon bakarrik izan balitz, ezin izango genituen gu salbatu. Gu salbatzeko eta Jaungoikoarekin adiskidetzeko beharrezkoa da Jaungoiko izatea eta gu salbatzeko ahalmena izatea eta benetako gizaki izatea, gurekin solidaritate osoa izateko. Eta berak egiten gaitu bere anaia eta arreba. Eta Jaungoiko Espiritu Santua. Orain da Espiritu Santuaren garaia. Momentu honetan, Elizaren garaia, Espiritu Santuaren garaia. Jaungoiko aitak eta Jaungoiko semeak Espiritu Santu Jaungoikoa bidali digute, eta mundua berritzen, indartzen, argitzen, urestatzen, bizierazten ari den espiritua da hirutasun santuaren hirugarren pertsona. Maitasunezko misterio handi bat. Hiru pertsona bakoitza Jaungoiko eta hain alkarren maitasunean komunitate hain perfektua osatuz nun Jaungoiko bakarra diren. Gu Jaungoikoari buruz esaten deguna, ez da bakarrik Jaungoikoa nolakoa dan, horrek guri afektatzen digu, gurekin zerikusia du, ze gure salbamenerako ere argia ematen digu honek. Guztiok Jaungoikoaren seme alaba gea. Guztiok. Kristau edo ez, kristau ere bai, pertsona guztiok. Jaungoikoaren seme alaba gea. Kristau daukagun, nolabait esateko puntu desberdina da Jesusen jarraitzaile gehala. Eta jaso degula Jaungoikoaren misterioari buruzko argi hau. Guztiok Jaungoikoaren seme alaba. Guztiok Jesusen anaia eta arreba. Jesusen anaia eta arreba. Bere urratsen ondoren goaz, geure bizitzan, ikasten eta alegintzen gauza gondo egiten. Eta guztiok Espiritu Santuak argitutako eta biziberritutako eta indartutako pertsonakea. Hirutasun santua ez da bakarrik Jaungoikoari dagokion zerbait, guri dagokigu. Guri dagokigu. Gutako bakoitza gea Jaungoikoaren seme, Jesu Kristo Jaungoiko semearen anaia arreba, eta espirituak bizi duen etxe, espirituak indartzen duen bizitasun eta pertsona. Gutako bakoitza gea Jaungoikoaren etxea. Guregan bizi da Jaungoikoa, aita, semea eta Espiritu Santua. Askotan ez gea konturatzen honekin, ez gea konturatzen. Izugarrizko duintasuna daukagu danok, izugarrizko balorea. Pertsona eskasenak ere, jendearen ikuspegitik, pertsona traketzenak edo pobreenak edo izugarrizko duintasuna dauka. Jaungoiko bat eta hirutasunaren etxe da.
Eska dezaiogun Jaungoikoari lagundu diezagula gure semetasun alabatasun hau barru-barrutik bizi izaten. Jaungoikoari eskerrak ematen gure barruan bizi dalako, maite gaituelako, berak indartzen gaituelako. Eta horrek ere eraman gaitzala, besteak ere gure ondoan daudenak ere Jaungoikoaren seme alaba direla, kontuan hartzea, ez ni bakarrik, ondoan dauden guztiak. Eta horrek emango digu baita ere besteenganako beste maitetasun eta errespetu bat. Hala bedi. Orain konfidantza osoz egin dezagun gure herriaren otoitza. Munduan zehar zabalduri dagoen Eliz amaren alde. Bere burua familia bezala Jaunaren doainen jasotzaile eta gizaki guztiei Jaunaren errukia iragartzeko arduradun senti dadila. Eska diezaiogun Jaunari, entzun Jauna, gure eskaria. Munduan eta lurreko herri guztien artean bakea izan dadin, eta zuzentasuna eta pertsonaren oinarrizko eskubideak errespetatuz, gizakien eta artean egiazkoa lor dadin. Eska diezaiogun Jaunari, entzun Jauna, gure eskaria. Munduko edozein bazterretan sufritzen dauden pertsona guztien alde. Senti dezaten berengan Jaunaren indar sendatzailea eta kristauen hurbiltasuna. Eska diezaiogun Jaunari, entzun Jauna, gure eskaria. Otoitzera eta kontemplaziora beren bizitza eskaintzen duten gizon emakumeen alde. Horiei begiratzea gu Jaunarengan hurbiltzeko lagungarri izan dakigun. Eska diezaiogun Jaunari, entzun Jauna, gure eskaria. Gu guztion eta gure elkartaren alde. Agertu zaigun bizi hirukoitzak gure artean komunikazio, laguntza eta maitasun handiagora zabaldu gaitzala. Eska diezaiogun Jaunari, entzun Jauna, gure eskaria. Jesukristo gure Jaunaren izenean. Amen.
Jainko gure jauna, zure izen santuari dei egiten diogu, egin itzazu santu zure ahalmenaz aurkezten dizkitzugun doai hauek. Eta horien bidez, bihur gaitzazu guztiok zeuretzat betiko opari atsegingarri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunagan dauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari. egoki da eta zuzen, Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nu nahi eta beti, guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guzti santu, jainko errukitzu ahal guztidun betiereko horri. Zu, aita, zeure seme bakarrarekin eta espiritu santuarekin, jainko bakarra zera, jaun bakarra. Ez pertsona bakarra, baizik izate batean 3 pertsona. Eta zuk irakatsirik, zure aintzaz sinisten deguna bera, ezeren alderik gabe aitortzen dugu, bai zure semeaz, bai espiritu santuaz. Honera, egi asko eta betiko jainko aitortzen zaitugularik, 3 pertsonak gurtzen ditugu aldi berean, 3 izate batekoak eta hunditasun berekoak. Zu zaituzte goresten aingeruek eta goia aingeruek, baita kerubin eta serafin doatxuek ere, beti eta beti bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beteri dauzka zure dizdira. Osana, Osana, zeru goienetan. Osana, Osana, zeru goienetan. Osana, Osana, zeru goienetan. Osana, Osana, zeru goienetan. Santu zera bai aita eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nere odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola zuentzat eta askorentzat pekatua barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte. Hau degu hau berri ona.
aita zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan aita mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Jose Ignacio gure gotzainarekin, eta elistar guztiekin batean. Gogoan izan aita pizteko itxaropenean joan ziren gure zenideak. Gaur bereziki honako hauek gogoratzen ditugu. Tetzean, egaina, Kandi eta Leokadia Zurri, eta Agustina Azpitarte, Nieves Olalde, Javier Epelde, Jesus Larrañaga, Koro eta Mila Soraluze, Altzibertxo zendian hildakoak, Pepe, Maria Juaristi, Julián Soraluze, Maria Luisa Iraeta, Begoña Larrañaga, Conchita Iriondo, Maria Teresa Uranga, María Larrañaga, Santi Larrañaga, Cruz María Alberdi, Jesús Oria, Maria Asun Arambarri, Ignacio Uranga, Merche Beristain, Ramonita Uranga, Abauntz Arregi Sendikoak, Lucia Azkona, Mari Carmen Iriondo, Tere Etxaniz, Asun Bastarrika, gure etxeetako eta herriko hildakoak eta hildako guztiak, harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Doatxuarekin, bere senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agindu eta erakutseari jarraituz, itxaropen osoz kanta dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordu nahi, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzatzuten taldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu aita gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea ospe eta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari pakea eman batasuna, errege bizi baizerak gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea izan beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Jangoikoaren bildotxa. Erruki jauna.
duzu bakea. Hona hemen Jaungoikoaren bildotxa, hona hemen Jesusen gorputza, gure fedea, gure bizitza indartzen duena. Zorionekoak, bai honetara deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nere etxean sartzeko, baina ezazuiz bat eta sendatuko naiz. Zaitugu hartzai ona, poesia eman diguna, zure hitza bihotzean, hasi berri ereitean, maite dituzu guztia, deitzera zu jauna, batasunaren bidetik, maitasuna deitzen gaitu, bataioan damai guzu, betiko gaztetasuna, eman poza iragartzeko, jainkoaren berri ona. Ohar txiki bat. Enteratuko zineten, Zalestarra Txema Egizabal hiltzala atzo, parrokian urte askoan ere bertako apaiz izan zen. Gure komunitatea jaso ditu herriko hainbat pertsonen dolumina, danai eskerrik asko, gaur
asmoa daukagu, hiletetara joatea Logroñora arratzaldean, eta emango ditugu hemengo kristau komunitatearen goraintziak eta dolumina ere. Aurrerago izango da aukera, bai parrokian eta bai Floreagan bere aldeko meza izateko. Egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna, betiereko irutasun santua eta haren batasun hautsezina aitortu dugu. Egizu, hartu dugun sakramentu honetan, aurki dezagula gorputzan imen osasuna, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Amen. Bi ohar, urrengo igandean, ekaina 6, gorputz eguna ospatzen dugu. Eta egun hortan, egingo den diru eskea, parrokiko karitazen alde izango da. Bestalde, atzo Logroñon hiltzen Txema Egizabal, apaiz Zalestarra, urte batzuetan hemen parrokian bere zerbitzua eskaini zuen. Datorren igandean, ila 6, goizeko 11etan meza nagusia bere alde izango da. Jauna, Eta apaizaren eskerrak eman jainkoari guztietan diguta honegin guri eskerrak zeru lurretan eskerra jainkoari mendeen mendetan. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin bedeinka zaitzatela jaungoiko algustidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Goazen jaunaren pakean, Eskerrak jainkoari